Eskola gure herritarrena da, lagunena, familiena, herriko dendari edo medikoarena, alkatearena, nirea eta zurea, guztiona. Denok ezagutzen dugu elkar. Eskola bizirik dagoen bitartean, herriak eta auzoak ere bizirik jarraituko dute. Herri eta auzoko frontoia, plaza, parkea, basoa, baratzak, gure ikasgelak dira, gure toki kuttunak. Maik 6 urte ditu, Katherinek 5, Alejandrok 4 eta Ikerrek 7. Adjik 8 urte ditu, Anek 3 eta nik 10. Guztiok elkarrekin egoten gara askotan, jakingo bazenute zenbat ikasten dugun elkarrekin. Geletan material mordoa dugu liburu ez gain. Azitegia, intsektuen etxea, hitz ezkutuen kaxa, lixazko izki eta zenbakiak, bloke logikoak, maijolasak, material berziklatua, ipuinak. Horrela ikasten dugu guk, jolastuz. Gu gara gure itsasontzietako kapitainak, eta Maixu maistrak marinen laguntzaile apartak. Maitane maistrak, Mikel maixuak, Ainoak, Saioak, Koldok, Maixu maistra guztiek oso ondo ezagutzen gaituzte, etxean bezala sentitzen gara eurekin. Arrantzale sare handi bat osatzen dugu, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskoletako kapitain eta marinelekin. Ez gara 10, ez 20, ez 30, 52 eskola txiki gara. Txikiak bai, baina eskaxak ez. Zuk ere gure eskola ezagutu nahi duzu? Zatoz!